Kaixo, gaur azalduko dugu Moodleen lehen urratsak nola eman. Ikastetxeko administrariak eman digu gure Moodleko erabiltzailea eta pasahitza, beraz, institutoko webgunetik, gune pribatuak, KM Moodle. Hemen lehenik, sartu egin beharko dut. Hemen eskuinean goran, sartu eta erabiltzailea eta pasahitza jarriko ditut. Sartu, eta ateratzen zait ze ikastarotan matrikulatutan nau. Hemen, goran, dauzkat. Lehen pagina hau, area personal, egutegiarekin eta ikastaroekin. Hemen aterako litzaizkidake jarri ditudan atazen datak eta beste zenbait kontu. Hemen ikastaroak berriro, baina hemen dago garrantzitsuena. Profila, kalifikazioak, egutegiak, mezuak, barne mezuak, Moodleen barnean, barneko erabiltzaileei mezu pribatuak bidali ditzaket. Mezuetara joaten naiz, hemen ni parte naizen ikastaroetan dauden erabiltzaileekin mezuak bidali ditzaket eta harremana eduki dezaket. Hemen bilatzailean izena jartzen badut, aukeratu eta idatzi dezaket mezua. Notifikazio itxiko zaio eman duen posta elektronikora eta hemen jarraitu dezake mezu aria. Norberaren artxiboak Moodlera igo daitezke hainbat artxibo eta eduki hor naiz eta ikastaroetan ez jarri. Fitxategietara sartzen banaiz, hemen karpeta bat sortuta daukat, nahi izan ezkero beste bat sortu dezaket, eta igo nahi badut fitxategi bat karpeta hauetako batera, sartuko naiz, igo fitxategia, aukeratu, eta horrela, hemen gorde dezazket. Gero ikastaroetan erabili ditzaket hemendik. Bakarrik 20 mega ditut, baina bueno, eduki dezaket zerbait bada espada. Informeak, hizkuntza aldatu dezaket, baina betiko aldatzeko hemen, preferentzias, aukerak. Hemendik aldatuko dut. Lehenengo gauza orduan, hizkuntza aldatuko dut, euskara. Hizkuntza aldatuta, profila editatzera joan. Hauek lehenetsiak, hemen helbide elektronikoa erakutsi, nahi badut, hemen jarriko dut Gasteiz, eta hemen jarri dezaket Euskal Herria. Hizkuntza ez badut aldatzen, ez da agertzen Euskal Herria. Lehenengo jarri badut dut hizkuntza bezala euskara, eta gero agertuko zait. Ordua hemen egote importantea da, ze beste franja batean balin badaukat, nahasteak sortzen dira. Hemen nire aurkezpentxo bat jarriko dut. Listo. Eta orain igoko dut nire argazkia. Igo fitxategia, aukeratu. Aukeratu ondoren, igo. Eguneratu profila, eta beste gauza garrantzitsu bat jakinarazpenak. Hemen defektuz Moodleen edozer gauza egin eta nire postara iristen zait mezu bat. Eta nahiko egia esan, nahiko pelmada izaten. Nahi badut, kendu dezaket. Eta ez zaite zer iristen, desgaitu jakinarazpenak, hau begiratu ondo, baina bada espada, nik kenduko nituzke bi hauek. Ze ikasleak ataza bat egiten duten bakoitzean iristen zaigu mezu bat, eta izan daiteke astuna. Eta horrela, hasteko moduan egongo ginateke.